Blog batean testu bat idazteko, ez da komeni URLetik zuzenean blogera kopiatu eta itsasterik. URLek alferrikako kodigo pila bat itsasten baitio mezuari. Eta horrek moteldu egiten du blogaren funtzionamendua. Orduan, 3 urratsetan egingo dugu. Lehendabizikoa URLetik kopiatu, bigarrena ohar blog batean itsatsi, eta hirugarrena ohar bloketik kopiatu eta blogean itsatsi. Orduan, askoz ere, zabor gutxiago pilatuko zaigu gure blogean. Horretarako, blog hala ere URL erabiltzen jarraituko dugu, ez dugu zuzenean ohar blokean idatziko, ura baitzen beste aukera bat, guk ez dugu hala egingo, URL erabiltzea oso ondo dagoelako zuzenketak eta egiteko. Hemen agertzen diren, gorrian nabarmenduta agertzen diren zuzenketa horiek guztiak, ohar blokean egiterik ezkenuke izango. Beraz, URL erabiltzen jarraituko dugu zuzenketak egin arte, eta ondoren URLetik pasako dugu ohar blokera eta ohar bloketik blogera. Orduan, lehendabizi URL dokumentua bera txukunduko dugu eta argazkiak kenduko dizkiogu. Hemen dokumentu honetan argazki guztiak taulatan sartuta daude, beraz taula ezabatzearekin barnean dauden argazkiak ezabatu egingo zaizkigu. Lana asko erreztuko digu horrek. Taula ohar dezagun, ezabatu taula, eta barruko argazki guztiak ere ezabatu egingo dizkigu, eta hemen beste horren beste. Ezabatu taula, arroxan ageri diren horiek guztiak ezabatuta daude. Eta orain esaten badiogu berrikusiren barruan esaten badiogu azkena erakusteko, ez dira agertuko. Nahikoa testu soila ageri da. Gure ikastarorako lan sistema gisa erabiltzen dugu aldi oro dokumentua bera kopiatu eta itsatsi, eta jatorrizko dokumentua badaezpada zegoen hartan eduki. Orduan horregatik ageri zen dokumentu horri hauetan 2 aldiz, eta hori ere ezabatu egingo dugu. Ezabatu eta gero, jada testu soila daukagula, orain, joango gara fitxategira, esango diogu gorde honela, esango diogu non gordetzea nahi dugun, mahai gainean gordeko dugu, baina ez dugu gordeko URLeko dokumentu gisa, baizik eta testu arrunt gisa. Gorde, ordeztu lehen dagoen fitxategia, beste izen bereko fitxategi bat baneukalako, eta bai ez esango diogu. Hau, berak eskaintzen dizkigun aukerekin utziko dugu, gorde, eta egina dago. Hurrengo urratsa izango da mahai gainean daukagun testu berria aurkitzea, hementxe dago, Bartzelona Katalunia izeneko testu arrunteko dokumentua, da ez dauka URLen itxurarik, beste mota bada, blog baten itxura dauka, irekiko dugu dokumentu hori, eta testu soil-soila dela ohartuko gara. Orduan, hori aukeratu, kopiatu edo ebaki nahi duguna, blogera joango gara, eta blogean sarrera berri batean jarriko diogu Bartzelona Kataluniako hiriburua, eta testuan itsatsiko dugu aukeratu berri dugun testu hori. Jada hemen ez daukagu izenburuaren beharrik, beste lekuan itsatsita daukagulako, eta oraingoz hortxe utziko dugu. Aurre ikusiko dugu nahi badugu nola geratzen den blogean, eta ikusiko dugu testu soil-soila daukagula. Hurrengo urratsean ikusiko dugu nola txertatu argazkiak blogeko sarrera edo testu bati.